Langile bat hilda Murgako Zorroza Gestión de Residuos enpresan atzo gertatutako lan ezbehar baten ondorioz. Gurutzetako ospitalera eraman zuten behargina, baina zaurien ondorioz zendu da bertan. Antza, atzo gertatu zen istripua 5:30 aldera, eta langilea 4 metrotatik erori zen. Ertzaintza eta Osalan bertaratu dira Zorroza Gestión de Residuos enpresara gertatutakoa ikertzeko. Ertzaintza goizeko 8:30 aldera heldu da lantegira eta oraindik bertan dago. Alboan dagoen Tubos Mekanikos Norte enpresako grebalariek jakinarazi dutenez. Osalaneko kidez gain, Gentza Lamillo Aiarako alkatea ere bertaratu da fabrikara.